Telmo Trenado, ongi etorri jauna. Zer moduz? Ondo, guztua. Esan dizuet, ezagutuko zenutela. Zenbat jarraitzaileak kaia sare sozialetan? Jo, guain ja ez diot horren beste reparatzen lehen, bai bere garaia, berota marmila jarraitzaile, 1.000 ilusioa eta ziten, ja iristan momentua. Ja, eundaka juntzaizkik eta ja kontua galduek. Ez di horren beste. Baina, antxo bertan uste Instagramen da, berota marmila, Twitterren 1.000. Nik ezagutu nin full partidua golasten, YouTuberen artekoa horre, Frantzian kontra, bai. Que esto es fútbol, esto nola esateguan, Hori da, Zumaian ikasitakoa, ondo. Pratikan jartzen. Ze, zukalde ze musikusi gaina guain zukaldaritzari mote, jokela sare sozialetan, Bai, hola, marka batzutan proposamenak ite izkiguenak, rezetak eta kozinatzeko, baien produktuak eta promozionatzeko, eta zerbait beti gustatu zaitena, gehiago jatia, kozinatzea baina hartu dio pixkanak altruko etxean. Ondo, ikuste. Bueno, Telmo, Zumaiarra, guain kanpoan biziaiz, ezta? Ba, ja nijoa 6 urte Madriden. 6 urte Madriden. Ba, zazpin berditut martxuan. Vale. Zazpin martxuan. Eta, junitzan hortara buru belarri o nola izan nuan? Ez. Asuntoa izan zen, ni junitzala pare bat, aste burutan lagun baten etxea. Bai. Eta juten itzan aste buru bat, ageatzen itzan aste bete. Vale. Jantzontzioak erosi, berdala. Eta egun baten aste azken baten ezanien gurasuai. Aita, Maria nekoa, eta larun batian eta ez dakit noiz bueltatuko nahi zen, Hala izan zen. Eta 7 urteia. Bai. Orduan guztu dabil, ez da, ondo ziaga zontua. Guain gaina... neska gaina baiekaseko da, eta bertan etxea erosi dugu, así que naiz kejatuko. Osea, ingura gota egian. Bai. Ingura gota eta amarrata dana, Ez dakit betirako, baina... Ondo, goxatzen nahi aizela. Bueno, eta historia guztia. Nola zituan? Ia aurrenan YouTubez bezala zitzan, ez da? Aurrenengo urratzak ematen. Hori da. Gaur egon YouTube ez terabiltzen. 2006an hasi nintzen. Magia bideoak egiten. Vale. Hor ja pixkatasun hartu nun audientzia pixka bat. Vale. Eta zian gaina magia bideoak. En uriten, gaur egun iteten kontenidua, ez da gazer ikusirik. Eta pixkanak hasitzen jende gehiago jarraitzen. Batez ere Latinoamerikatik eta hola Mexikotik. Eta gero Espainiatik. Espainia mailan jende pilua. Eta sinitzen tutorialak egiten. Tutorialak, baina magiana. Bai. Osea, karo, nik liburuak eta DVD-ak neskan etxian, eta hortik ikasten nun. Jendeak sukaldatzeko rezetak eta ikuste ditun bezala, magia liburuak ere baude. Eta jendeak galitzen, hau nun ikaste dezu, tal, ez dakize erakutsi bideon batean, eta sinitzen erakusten. Hola oso basikoak, tamarizen trukoak eta ez ditun rebelatzen, bestela zerra bitentzian magoak. Claro. Eta nun ikasituan magia hori guztik edo, nun dikan hartu dituen oinarri horiek? Autodidakta izan naiz edo? Autodidakta, bai. Osa, gaur egun internetekin, liburuakin dala, praktika, eta hola ikastezu azkenean. Una. Bai. Eta horra zitzan, tutorialak egiten, da ikusi guen ja arrakasta dukala, ikusi guen ja, kanpoko jende esan deken bezala, Latinoamerikatika, baitare hemen estatu mailan, eta nola jarraitu guan, zein nuan urrengo urratza, zein izan nuan, ja... Sare sozialetan hastia, hori berandu etorri guan? Ez, hori berandu hasi izan. Osea, gero, ni beti ukie, como parte serioa, igual ez dakit, hemen telebistan ikusten ditu bezala, pixkatola, como formala eta, baina gero beste nire partia, dauna akon bezala, bakatxonde guan. Bai, xalebrek egin jokin, ez da? Bai, gustatzen dela, beti izan naiz bastante kabroia zentzu hortan, bai, lagunakin. Zumaiarra. Eskolan, bai. Eta orduan, hasi nintzen gero Twitterren eta humorezko tuita jartzen. Vale. Eta gero Snapchat aplikazioa erik izuenean, jendeak bere bizitzaz izan kontatzen eta konpartitzen dela. Eta gaur, hola, pixkanak gaula izan zen. Guain, sare sozialetako eduki jakite dituzu. Bai. Eta zertan murgiltzen zera gehiena? Ze gauza, esan deken bezala, alde bakoitzean era batea ibiltzea iz, ezta? Bai, osea, hain ez asko ematio deportia, beti guztabi izan deportia, futbola eta hola, baina hain dela urte eta erdi bi urtetik bizikletan ibiltzen naiz. Bizikletan, bai, hemen beti bilidak izton jende pila eta kultura asko handak, que de hecho, txikitan nire ibiltzen izan. Infantiletan eta lebinetan ibilin izan 4 urte. Bai. Eta asko gustatzen neraita bere garaian bizikletan ibiltzen zalako. Eta orduan horrei ere, bain kabide eman dion ere edukitan. Ona. Eta gero batez ere nik, beti izatet, ez dakitela iten ezer, baino itxura emateula gauza asko azkitela iten bezala. Bagaitu bi. Askotan hori importantio da. Eta nik juten naiz pixkakola konpartitzen ereguneroko bizitzan iten detena eta hola. Eta jendeak kontatzen pixka bat. Depende
egun hortan zeiten deten, noan ikuan, dola, pixkat improvisatzen. Eta ikero asko sartzeken dekenadek, xelebreke ja, humoria, baina gero errealitatea ere bai, mingaina ez aiz moztuzen, eta? Ez, nik beti gauza uste bastante garbi euki ditutela, eta momentu baten ikusi balin injustizian bat, o zerbait politikoa, ez daitela ondo iruditzen, eta hola, beti bastante personalidad euki dezentzu hortan, eta enaiz moztu. Eta horrek ere haundik egin dikiri, ez da? Azkenian hori jendea asko gustatzeko, ez da? Nik uste jendeak igual baloratzeula gaur egun, jente autentikuo, eta ez eukitzia horre beste beldurra gauzak esateko garaian, porque azkenean oso perfil txurillak izatia, eta hola, batzutan ondo, baina jendea nahi du, gertuko jendea, bai. Ona. A ver. Hau nola, osoi, moztu. Hori lakoituk, oiek bezala. Vale? Gero botako izkiago abek arrozea, hemen lagauzea prepauta. Eta hori txikitzen gungo bai. Eta esan ikusi zuen bezala hemen, hau ja, markatuta daude, behitu ze kolore polita dakaen, eta guain da unia, berta ura gota, eta goxatzen usteko, gero salda hori arrozaiteko erabiliko dauta. Bueno, ona, eta hor esan deken bezala hasieran Latinoamerikarrak, gero hemen estatu mailan, guain, ze jarraitza dituk gehiena jarraitzainak? Gaztetxua guaituk, heldua guaituk, danetidakak? Batzutan, neraman irakaslia da. Eta batzutan, neraman ikaslia eta erantzun diat, estori bat, gaixo, zure aman ikaslia naiz, eta hola, eta baina normalian ez da eskatola oso jarraitzaile gaztiak. Gaztiak, nahet esan, umiak. Oain TikToken eta dauden influencer asko, hola jarraitzaile asko txiki hauak, baina nire kasuan dira, 18 eta 35 urte bitartian. Zango nuke, 25-etik aurrea. Gurekin dakoak alegia gutxo. Hori da. Leno beti esatean, leno gaina hasieran aipatu jate, leno arotzak, gero zitxauen etxekiat, iturginak, eta gaur egun ire amare irakasle ekela, eta zeinek ire hogi bideata, ez? YouTuberra nauk, eta zezate jendiak, zezate zinan gurasok hasieran, aitona monak eta... Nik kasu hortan gurasoei bastante eskertu behar de, porque beti uti diate bastante libertadea hortako dola, eta ez du, guain arte, guain ja bai, baina bere garaian ez zuen oso ondo ulertzen, zeiten un daola, baina, hor dijoa, eta aurrea dijoa, eta beti bastante ondo moldatu nahi zentzu hortan, eta... Diruik ez diok eskatzen hor. Hoi da, eta ni beti lanian ibili naiz, ikasten, ere praktikak... Eta hau izan de beti ire lehen biziko gidibidea bezala, o eukituk ire lanak eta hau suplemento bat bezala? Claro, nik beti, eta hori da beti jendei gomendatu iotena da, zu bitartian formatu zaite gustatzen zaitzun zerbaiten, eta hau izatea hobi moduko bat, eta batian momentu baten teatzen bali mazaizu aukera, nahi bezala, etekin ateatzeko ikusten dezula hor beste proiektu badola, aurrea beti ukiko zu denboa beste zerbaitea dedikatzeko, beste zerbait ikasteko, ez? Baina gaztetxo izan bestaio, beti euki berdala, futbolista bat o kirolari bat bezala, beti euki berdezu beste baraja karta... Beste plan bat, nire ustez bai. Eta hori, eta beste izatea hobi moduko bat.